daude bi gauza, beste gauzen gainetik kritikatzen ditugunak. Bata imperialismoa, ez? Ze beti herri handiek zanpatzen dituzte txikiak, eta beti hor ere boteretsuak edo dirudunak aula eta pobrea hiltzen du. Eta, bueno, gero bestetik gu beti kritikatu izan dugu erdigioa, ez? Guri egia esan berdin zaigu zer erdigio den, berdin zaigu judutarra, islama edo kristautasuna, berdin zaigu, ze estatu batek, gobernu batek erdigio baten bandera ipintzen duenean, beti atzetik sarraskiak datoz. Estatu horrek berak hipokresia eta mugari gabeko zinismoarekin terrorismo akusazioak inditu okupazioaren biktimen eskubidea defenditzen dituzten pertsona eta erakundeen aurka, hau da, Palestinako herriaren aurka. Espainiar estatuak guztiz onartzen du Israelgo kartzela batean herritar errugabe bat egotea, gure kamarada den Juan Ruiz. Gainera, ez du estatu sionistaren aurka inolako zigorrik ezartzen, eta ez du armak salerosteko debegua ezartzeko inongo asmorik ere. Euskal Herrian berriz, KAF tren enpresa, legez kanpokoa den Jerusalengo tranbiaren eraikuntzaren eta mantentze proiektuaren proiektuan parte hartzen ari da. Israelentzat hiri palestinarra bereganatzeko eta hango biztanleen garbiketa etnikoa egiteko planaren zati integrala da hau. Gaur hemen gaude Palestinako herriarekiko elkartasunaren nazioarteko egunean. BDZ kanpaina globalaren parte hartzeko Palestinak egiten duen deiari erantzunez. Herri palestinarraren askatasuna, justizia eta bere lurralde eta etxetara itzultzeko dituen eskubideak erabat onartu arte, Israelgo estatu kolonialaren aurkako boikota, desinbertsioa eta zigorra eskatzen dugu. Lokatzez beteta, daukago aurpegia, eta inoiz baino zikinagoak dira hiriak. Askatasuna Juani Ruizentzat eta preso palestinar guztientzat. KAF jaitsi zaitez trena apartheidaren trenetik. Gora Palestina askatuta! Gora! Gora!